eskubat nahi du. Emaidazu eskuba. Nafarroa ez euskara. Nafarroa euskara da. Nafarroa euskara da. Teizatik. Bai, zoniko sentitzen naiz, bai. Bai. Iratxe, Zirauki, Barazuan, Oibar, Sartaguda, Larraga, Usue, Maineru, Mendabia, Alezbe, Garizoain, Iazkoien. Non bitzi gara? Arroazun, Sakanan. Zorionekoa zara. Bai, zorionekoa, bai. Aitxik zara, zorionekoa. Ba, gurea delako eta ez dakit, ba... Zubere, zorionekoa zara. Laguntzan. Gu laguntzan sentitzen gara zorionekoak. Oso zurionekoak, baina gehiago ez atako nik ikusi dituaten hainbeste ume txikita horrela hori da etorkizuna. Dudari gabe, hombre, gero eta jende gehiago erabiltzen du, eta gainera gero eta gehiago euskara entzuten dela. Hitz egin, bultzatu eta erabili. Dago, eta zorionekuren dinamikaren baita esan dute, ez? Euskara denona izan behar dela eta gu hori zabaldu nahi dugu eta, bueno, nahi duen guztia bere egin dezan. Euskararen parte arte nahi dugu elako. Euskara gure etxa da hori, gure jendearekin parte hartzea. Gaurko eguna oso ondo joan da, oso pozik gaude, zorioneko agu, ez da? Goiza primerakoa eta oraingo mobilizazioa, ba ikusten duzuen bezala oso jendetsua, ia 10.000 pertsona edo 10.000 pertsona inguru, eta bueno, oso pozik ez, behin da berriz esaten duguna errepikatzen dugu, euskara dela Nafar guztiona. Nafarroa osoko laguna bildu gara hemen, oso manifestazio koloretsua eta jai girokoa izan da, hori nahi genuen eta hala izan da. Kriston giroa egonda goizetik eta bueno, gainera guraldia lagun izan dugu, beraz oso pozik gaude eta bueno, ba ospatzera. Bai, oso zorioneko, beti naiz, izan nahi dut. Eta gara, hemen bizi garelako, euskalduna garelako. Eta euskalduntasuna nahi dugulako gainera aldarrikatu, ezta? Ba, zorionekoak deno, zu, ni. Behar dugu euskera ofiziala Nafar guztian, hau delako gure hizkuntza. Eskerrik asko, zorionekoak gu! Ezin da gozatu euskalari gabeko Nafarroa. Thank you.